Kaixo, Jon Abaitu Casas naiz, Galdakoko Instituto Kantramariko ikaslea, eta gaur mauka bat parekatzen irakatsiko dizuet. Mauka hauek instalazio telefonikoetan erabiltzen dira. Gutxienez 24 pare dituzte eta kable berberen kolorengatik diferentziatzen dira. Kable hauetan pareak txirikortatuta datoz, taldearen biari biltzen. Kableak egiten dituen boltak metro bakoitzeko pausua ditzen zaio. Pausuaren arabera trensatu arrasagoa desailagoa izango da. Pausua txikia bada kontu handiz joko dugu pareak ez desegiteko. Pareak kolore bat jarraitzen dute. Lehenengo, ariaren baserako eta beste bat osagarri moduan beste ariarentzat. Lehenengo pausua mauka zuritzeko tresna maukara estutxa da. Horren ondorioz pare bat buelta eman eta kanpora tiratuko dugu ebakia bukatzeko. Maukaz badando zuritzen, tresna berak erreguladore bat dauka ebakiaren sakontasuna edatzeko. Kanpoaldeko azal nahikoa kendu 0,5 eta metro bat artean. Kable asko kari bat dute estariaren azpian laguntzeko zuritzen behar dugun luzera. Pareen talde guztia puntatik hartu hauek ez desegiteko azara kentzen dugun bitartean. Orain kontu handiz pareak separatuko ditugu. Garrantzizkoa pareak ez desegitea, zen eta gero berriro aurkitzeko kolore berdineko kable asko edukiko genuke. Eta horrek zailtasun handiak ekarriko dituzke pareak berriro parekatzeko. Taldetik pareak berezial izateko pare bakoitza biltzen joango gara pareak ez desegiteko. Prozesu hau mauko osoa amaitu arte egin behar da. Beste muturrean prozesu berdina egin beharko da. Ea ondo eginda badago pareak bi muturretan berdinak izango dira. Tresna hau alde batetik kablea bakitzen du, eta kablea konexioaren kontra sakatzean kolpe bat eragiten du. Kablea konexioa egiten duen bi aiotzen aztean sartuz. Horrela ez da beharrezkoa kablea zuritzea. Verifikazioa alde batetik zubi bat egitea eta bestetik jarraipena ziurtatzen datza. Segituan zubiak kendu ziurtatzen jarraipena bukatu dela. Proba gotoriko bat txarta ateratzen bada, akatsa bilatu behar dugu. Mauka eta ez pare baino gehiago baditu, hauek zinten bidez desberdintzen dira. Talde bakoitza ezberdintzeko nahikoa da zinta bakoitzetik tira egitea eta taldeak erraz aterako dira. Egin ohiren lan bat maukarekin sankradoa izan hartzen da. Maukatik bakarrik behar diren pareak ateratzen datza. Eraikin simulatu baten aplikazio telefonikoaren adibide bat da hau. Laburbilduz hauek izan dira prozesuaren urrats nagusiak. Pareatua, paren identifikazioa eta sangratua.